Esaia zara liburutik. Jakinduriak bere etxea eraiki du. 7 zutabe landu ditu. Abereak hil ditu. Ardoa nahastu eta maila prestatu. Neskabeak bidali ditu hiriko goialdeetatik hau aldarrikatzera. Ikasi gabeak betorrona. Zentzugabeei esaten die. Zatozte, jan nire horia eta egun nik nahasturiko ardoa. Utzi txorakeriak eta biziko zarete. Jarraitu zentzuzko bidean. Jaunak esana. San Paulo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Senideok, begira hartaz nola zabiltzaten. Ez jokatu ere, zentzuz baizik, egokieraz baliatuz, garaitxarrak dituguetan. Ez izan bada burugabe, baizik eta saiatu jaunaren nahian zein den ulertzen. Ez mozkortu, hartatik lasaikeria eta baigara. Aitzitik, bete zaitezte espirituaz, zeben artean sanoak, gorazaleak eta kantu inspiratuak abestuz. Kantatu eta egin gorazale jaunaren bihotz-bihotzez, gauza guztien gatik. Jainko aitari etengabe eskerak emanez, Jesu Kristo gure jaunaren izenean. Jaunak esana. Jesu Kristo Evangelioa sartuaren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari, "Ni naiz zerutik jaitsia den ogi bizia, ogi honetatik jaten duena betiko biziko da. Eta nik emango dudan ogia, nire haragia da mundua bizi dadin emana." Juduak eztabaidan ari ziren beren artean, nola eman diezaduke honek bere haragia jaten. Jesusek esan zien, egiaz diozuet, gizonaren semearen haragia jaten eta ari ogola edaten ez baduzue, ez duzue bizirik izango zuengan. Nire haragia jaten eta nire ogola edaten duenak betiko biziko da. Eta nik piztuko dut azken egunean. Zeren nire haragia egiazko janari baita, eta nire ogola egiazko edari. Nire haragia jaten eta nire ogola edaten duena, nigan dago eta ni harengan. Bizia den aitak bidali nau, eta ni aitari esker bizi naiz. Era berean, ni jaten dauena, niri esker biziko da. Hau da, zerutik jaitsi den ogia, ez da zuen gurasoak jantzutena bezalakoa, haiekin egin baiziren. Ogi honetatik jaten duena, betiko biziko da. Jaunak esana.
Joanen evangelioa beste hirutatik pixkat aparte dago. Esan dezake ez oso ezberdina, baina bai Joanek gauza ezberdinei errekonatzen diela. Beste hiru evangelioi, Mateo, Markos eta Lukasen evangelio sinoptikoak esaten zaie. Hitz hori erabiliz, gutxi gora eskema berbera esaten dute. Eta batez ere errekonatzen diote Jesusen ekintzei, zer gauzak egin zituen Jesusek, eta bere hitzaldietan batez ere parabolak aipatzen dizkigute. Beste hiru evangelista horiek. Joanek ordea, baita ere, Jesusen ekintzak aipatzen ditu. Baina, garrantzi handia ematen dio Joanek Jesusen hitzaldiei. Pentsa genezake, halako memoria ona izan duzuela Joanek, eta nahi izan zituen guretzako utzi Jesusek egin izan zituen zenbait hitzaldi. Haietako batzuk, edo asko behintzat, haientzako oso misteriotsuak izaten ziren. Jesusek askotan parabola bidez erakusten zuen eta parabola interpretazio behar puntuak ez da garbi esan dena, baina bere hitzaldiak batzutan ere oso misteriotsuak ziren. Esaten baterako gaur evangelioetan entzun berri dugun hau. Jesusek hitz egiten die bere apostoluei eta bere entzulei momentu hartan haientzako ulertezekien. Ezin zuten ulertu zertaz ari zen Jesus. Esaten dienean, ni naiz zerutik jaitsiaren ogi bizia. Eta gizonaren semeren haragia jaten eta haren nola edaten ez baduzue, ez duzue bizirik izan duzuengan. Hoiek oso hitz misteriotsuak eta ulergaitzak ziren bere entzuleentzako. Batzuk horren aurrean ikaratu eta alde egin zuten. Beste batzuk, halako harribila puntu bat egin, baina segitu zuten, eta bere ikasleek nahiz eta ulertu ez, Pedro, Santiago, Joanek eta ez zuten ulertu, baina berarekiko zuten konfidantzaregatik segitu zuten erabat berarekin. Pentsatu zuten, zehose esan ditugu, ez dugu ulertzen, baina Jesusetaz fidatzen dira erabat. Halako konfiantza sakon hori agertzen dute bere ikasleek. Horregatik Jesusek galdetu zidarik eta batzuk alde egin dute, zuek ere alde nahi egin dezue. Eta esan zion Pedro, norengana joango bera, zuk bakarrik dituzu, beti eriko biziko hitzak. Horregatik galdetu ziren berarekin. Gero, azken afariaren ondoren beste modu batera ulertzeko aukera izan zuten. Eta baita ere, zergatik Jesusek olako modu misteriotsuan hitz egiten izan ziren. Pertsona batek esaten badu, nire haragia jan behar dezue, hori memoria gelditzen da, hori etzaile hori aztutzen. Halako hitz batzuk beste hitz asko aztuko zaizkigu, baina batek esaten badu, nire haragia jan behar dezue, nire odola edan behar dezue. Hori gelditu zen bere entzuleen memorian. Baina, nahiz eta momentu hortan ulertu ez, gero Eukaristiaren instituzioaren ondoren orduan bai ulertuko zuten. Eta hobeki gainera horri eskerrak. Jesusek aurretikan hori esan zielako. Hori pixkat bere pedagogia, izaten zen Jesusek alako pedagogia zuen, gauzak pixketa ez dela kontean, baizik eta horrenak guztak, gero beste bat eta gero pieza guztik elkartuz, ordu erabat ulertzeko aukera zeukaten jendek esate baterako. Jesusek akaso egin izan azken afarian Eukaristian aurretik halako diskurtso luze bat egin, eta ez dakiz zenbat puntu egin da, ez ziren hain garbi, zuten horren garbi entenditeko modu honetan entenditu zuten bezala. Aurreneko momentu deusez, baina konfiantza handi batekin segitu zuten Jesusetan. Eta Eukaristian ondoren garbi aski hartu zuten. Guretzako ere, oso errexara ulertzea, guk hitz hauek askotan entzun ditugu, baina oso garbi ulertzen dugu zertaz ari da Jesus. Nire haragia jan behar dezuen, badakigu Eukaristia zari dela. Berak
azken afarian, hau da, mundu honetako azken momentuan, utzi nahi izan zigun oparirik handienaz ari da Jesus. Bere gorputz odonak guretzako janari eta edari utzi nahi izan dizkigu. Berak gurekin egon behar izan du. Halako promesa egin apostoluei, ni zuekin izango nauzue egunero munduaren azken arte. Eta hemen dago Jesus, modu ezberdinetan, baina horietako bat dugu eukaristia. Benetan gurekin dago hemen Jesus. Eta gure janaria da gainera Jesus. Guk estimatu behar dugu bihotzetik misterio hau eukaristia. Alde batetik, nahi du Jesusek, berarekin tratu pertsonal hori eduki dezakula, gertuko eta pertsonala. Eta bestetik ere nahi du izan guretzako gure janari espirituala, gure fede bizitza, gure mundu hontako ibilbide espiritualean indarra emango diguna. Eskatzen dugu bihotzetik estimatu dezakula beti berak, bere maitasunik handienaz utzi nahi izan digun opari, eder eta bikaina.
gogo izan, jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eta mazur, maitasun osoa Francisco gure eta santuarekin, Florentzio gure hartzaile eta egizkizon guztiekin batean. Gogo izan jauna, biztiko txalopenean joan gure semeak eta hilak guztiak. Bereziki, Mikaela, Maia Horrexabali, Argentinaretakoa, Fermin Zestau, Kontxi Atzuri, Carmen Pareita, Jose Luis Barregia, Andrés Zestau, Manuel Zabaleta, Luis Antxar, eta Patxiko Mozart, Paritzazu Zerorpegi, Italia, Errokizak izkutuaren guztiok betiko bizitzen etxezago, Karmikoaren Maria Gabaxoekin, Santutxe, Segamokin, Aposto, Santuekin eta Kristali guztietan, zure aristide izan ere santuekin. Haiekin gurean presentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honena, zuri aita jakoikoan guztion horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta gaintzak guztiak, izan eta gizaki guztietan. Salbatzaileak agindu erantziak ikagaituz, bildu gabe esan ezagun. Atera gaintzaztu jaunan, gaintz guztietatik bakera gure egunetan, zure errukioen esker, bekatutik garri bizirik izan eta estuatik sendo, betiko zorioneko txalopenean, Jesu Kristo gure salbatzaileak, noiz etorriko den zaino dela. Jesu Kristo gure jauna zurtxagoa apostoluen bakea guztien dizuet, nire bakea ematen. Begira ez dira egizaren sinistu eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa bezala, eman duzu egizaren bakea, eman batasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eman duzu bakea ekarri. Jangoikoaren bidutxak, zuk etzen zugun gura. Hora ere, jangoikoaren bidutxak munduko bekatuak kentzen, gure zoriontsuak jaunaren bainaretuak.
bere ikasi